Arratsaldeon, Xabier Aranburu naiz eta bideo honen bitartez CIB atasa aurkeztuko dut. Atasa honetan ideia desberdinak nola sortu adimen artifizialaren bitartez esplikatuko dugu. Eta horretarako adimen artifizialeko bi erraminta erabiliko ditut. Bat da ChatGPT eta bestea da Perplexity. Hasiko naiz ChatGPTren bitartez. Eta promptean definitu egingo dut nor naiz ni, rol bat emango naiz ni, izango naizela instalazio elektrotekniko automatiko erdi mailako ikerakaslea naizela, irakaslea naiz, eta pintza amperimetrikoaren erabilera landu nahi dut. Definitu egiten dut zer nahi dudan. Gero definituko dut ze irakasle mota ditudan, gutxi gora bera. Elektrizitateko oinarrizko jakintzak dituzten ikasleak ditut. Jakintzak dituzten ikasleak ditut. Eta azkenean nahi dut, ditut. Mesedez, planteatu iezaidazu honi buruzko zenbait praktika, buruzko zenbait ekintza. Jakiko dut ekintza. Eta bertan, atera bizkit zenbait ekintza. Hasierako oinarrizko ezagutza eta segurtasuna, helburua pintza amperimetrikoaren funtzionamendu eta erabilera segurua ulertzea da. Azaldutzen dugu zein den tresnaren funtzio nagusia, zer egin dezakegu berarekin, korronte alterno erabili dezakegu, tentsioak, erresistentziak eta jarraitasunak neurtu ditzazkegu, ikasleek tresnaren eskalak eta botoiak identifikatu behar ditu, nahi dugun neurketak egin ahal izateko, eta segurtasun arauak azpimarratu behar ditugu. Ez ireki zirkuitoa pintza erabiliz, hori egiten dugu multimetroaren bitartez, soinu edo abisua jarraitasuna neurtu ahal izateko nola egiten den ikusi, eta neurketa bakarrik eroale bakarrean egin behar dugu. Neurketa fidagarri bat lortu ahal izateko. Gero daukagu, beste korronteen neurketa praktikoa, zirkuito erreal baten korrontean neurtzea. Eta horretarako, ze material erabiliko dugun aurkezten dit. Bombilla, edo argailu txikiren bat, lanpara simple bat, entxufe txikiren bat, kable bakar batean zabali dagoen fasea. Ikasle bakoitzak pintza amperimetriko erabiliko du, fasean pasatzen den korrontea neurtzeko. Gero, korronte eta bombiatik pasatzen den korrontea neurtuko dugu, eta tentsioaren neurtuko dugu, eta konparatuko dugu gure neurketekin. Izan daiteke beste praktika bat. Gero, zirkuito paralelo eta seriearen korrontearen banaketa demostratzeko nola paraleloan korronteak banatu egiten direla eta seriean korronteak berdinak direla ikusteko praktika bat aurkeztuko dugu. Eta horietaz gain, beste 3 praktika ere erakusten dizkit. Baina orain nahi dut praktikak iraunketa edo gutxi gora bera iraupen jakin bat duen praktikak planteatu dezan. Oso ondo dago, baina ordu erdiko ekintzak planteatzea nahi dut.
planteatzea nahi dut. Vale? Eta hemen pixka bat, adierazten dit, denboralizazio batekin. Bai, hor ikusten du, zenbait dagoen iraupena gutxi gora bera zenbatekoa den, zein den helburua, pintxan perimetrikoaren funtzionamendua eta neurketa segurua ezagutzea, zein material erabili behar dugun, onbiak, kablea, dagokien kableak eta pintxan perimetrikoa, eta zein dira jarraitu beharreko, praktika hau egita ahal izateko jarraitu beharreko pausu. Irakasleak azaldu egin behar du zertarako balio duen pintxa perimetrikoa eta zer segurtasun neurri jarraitu behar diren. Ikasleek tresna aztertzen dute botoiak, eskalak eta pantailak. Irakasleak korronte zirkuito batean erakusten du eta pintxa zabalduz faseko eroalean jartzen du. Faseko eroalean. Eta neurketa egiten du. Pixka bat, planteatzen dit. Gero dago beste bat, eta hemen baita gutxi gora bera 30 minutu iraungo lukeen praktika bat planteatzen dit. Vale? Berdin egingo du perplexityrekin. Kaixo, definitu egingo dut zein naizen, rol bat, instalazio elektrotekniko eta automatiko irakaslea naiz, eta pintxan perimetrikoaren erabilera landu nahi dut. Esaten dut zer nahi dudan, zein da nire helburua. Baita espezifikatu dezaket zen motatako ikasleak gutxi gora bera ditudan, elektrizitateari buruz oinarrizko elektrizitate oinarrizko jakintzak dituzten ikasleak dituz, ikasleak ditut, eta mesedez, planteatu ezaidazu, honi buruzko ekintzak. Eta hori ikusten dugu, pintxan perimetrikoa eren ekintzak ikasleentzat, oinarrizko sarrera, zer esplikatu behar den egin ahal izateko praktika hau, eta azpimarratu segurtasun neurriak. Zeintzu dira praktika egin ahal izateko jarraitu beharreko neurketak, pausuak, eta hemen daukagu zenbait praktika eta zeintzu izan behar diren pausuak, jarraitu beharreko pausuak, ikusten da. Etxate, GPT-en egiten zen bezala. Eta orain, ondo dago, baina mesedez, ordu erdi irauten duten ekintzak planteatu. Eta lehen bezala, pixkat temporalizazio txiki bat egiten dit, baita zein pauso jarraitu behar dira. Ikusten duzue, pixka bat, pauso bakoitzak zenbait irauten du. Lehenengo segurtasunari eta sarrerari definitzeko zer den pintxan perimetriko bat, 5 minutu, korrontearen neurketa jarraitu beharreko zirkuitoa muntatu eta gero neurketa egin ahal izateko 10 minutu, gero hori egin ahal izateko zirkuitoaren montaketa
egin alizateko 10 minutu, eta gero praktika egin alizateko, hau da, neurketak egin alizateko, beste 10 minutu. Eta azkenean, 5 minutu, azkeneko 5 minutuetan, pixka bat, ze konklusatera dugun, ze emaitza lortu ditugu, eta zein izango litzateken ikasleek egingo luketen galdera orokorrenak. Ikusten da. Hemen ikusten dugu planteamendu. Bale? Bertan baita daukagu laburpen bat eskaintzen digu, eta beraz ikusten da nahiko interesgarria. Besterik gabe, Xabier Aranburu Ibarguren naiz, eta hurrengo arte.